bideo honetan, zundei baten atzeko zaratak nola kendu edo neurri handi baten nola murriztu ditzakegun ikusiko dugu. Esarpen hau, esarpen bat izango da, mutxubiko gana zunden. Zaratak dauden lekuendako ondo dator, bale? Adibidez, bulegoan bagaude eta bilerak okupauta badauz, lankideen hautsak beste aldetek entzun daitezke, ez? Eta, hau interesgarri izen leke. Hortarako zer ikutuko, guk zein hau, bale, jongo gara, zumeko, emagun ja saio baten sartuta gazela, eta soinuaren esarpenetara jongo gare. Bale, audio settings honetan, eta audio. Eta hemen ikusten gau, suppress background nuiz hemen ipintzen dauleko honetan, daukau defectus auto ipintze dauko, baina guk ipinlekegu jai altuena. Oda, maia altuena, ere aukeratu lekegu, bale? Nik orain automatikoki aukeratu itzen dut, baina lehenoko aldiz aukeratu itzen bozu hau, eskatuko txue gozat instaletako. Zuek lasai instalau, ez txue administradoreko baimenik eskatuko, eta ez ebez. Bale, kontutan euki, hau, zaratan entza filtro badala, eta guk berba oso baju itzen bagau, igual jakuntzungo. Horren araberan guk hartuko, eta segun ze zaratan maila daukagune gazen gelan, altuena edo bajuena hartuko, bale? Hau parte batez. Gero bebai, importantia bebai, oso garrantzitsua da, mikrofono dun aurikular on bat eukitzea. Vale. Horretarako guk emunen, badauzkau hainbat mikrofono horretarako, hemen erakutsiko txuet, bendinkot, fuera, eta fuera. Vale. Hoxe da horietako bat, hemen ikusten zuen cancelación de ruido, ja bere sarpenetan daukola. Gero, hoxe izango zen beste bat, afrotan ikusiko hau, eta beste hau bai. Vale. Emunen, batez ere, beste leku zaratatzu baten egongo garela aurrek usten badugu, beste olakoak ez erabili. Zeunik, merkiek die eta ondo da zentzuteko toala, baina, ez da oso nokentzen zarata. Eta momentuz, hausia da.